Bueno, Itziar, nire tesi zuzendaria izateaz aparte, urtetako harremana dugu eta jo, oso polita da berarekin espazio hau partekatzea. Okerrez banago, urrian elkartu ginen, eta urrian hitz egin genuen egonaldiaren inguruan, segurenik kriston txapa sartu nion. Eta, bueno, pixkat solasaldia irekitzeko, agian, ideia pare bat edo ze sortzen dizun edo ze ideia etortzen zaizkizun burura egonaldi honen ostean edo hemen entzundako gainean edo. Naiz eta zailtasunak eta eduki, aurrera egiteko eta batez ere helburua garbi adierazteko eta nora joan nahi duten lotxari gabe eta bildurri gabe aurkezteko jarrera hori, ez? Hori iruditu zait oso alderdi interesgarria. Egia da, hemen dano gaudela kolonizatuak, ez da? Baina haiek euren kolonizazioa oso garbia da, noiz hasi zen, eta noiz lortu zuten nola edo alako mantzagun independentzia, baina horrek ez du bat deskolonizatzen. Kolonizatzen gaituena eta gu denok ere da batez ere gure pensamentuan daukagun menpekotasuna kultur, hizkuntza haundi hegemoniko nagusiekin. Eta haiek ere hortan badaukate. Eta iruditzen zait, hizkuntza eta euren izaera eta kulturaren berreskuratze lan horretan dekolonizazioari kolonizazioari aurri egiteko bide bat erakusten digutela. Eta uste dut hori guk ere badaukagula hortan zer ikasia. Hau da, independientea izatea ez da aski. Hori izatea asko da, eta hortarako hizkuntza eta kulturaren berreskurapenak eta zure nortasunean indartzeak laguntzen dizu, zetik oso zaila daukate haiek ere, guk ere oso kultur eta hizkuntz erraldoien menpe bizigera, beraz hori ere iruditzen zait oso importantea dela eta hortarako pixka bat behintzat ideak edo ematen ditu. Hori horrela, zer azpimarratzekotan gauza asko daude, baina tira. Eta momentu batean bereik esaten zuten, gu nekatu gara txurien zain goteari, ez? Guk gure bidea jorratuko dugu, eta gero, norbaitek etorri nahi badu gurekin, etorri dadila, ez? Baina guk badakigu, bereik esaten zuten, guk badakigu, guk aldarrikatzen duguna, guretzako ona izateaz aparte, hautaroarentzako ere ona izango dela, ez? Eta justizia sozialaren lan honetan ez bakarrik maorieraren alde egiten zutela. Elementu ezberdinak sartzen ziren eta dena modu integratuan ikusten zuten eta hor aliatu asko zeuden eta maorieraren aldeko sektoreak zabalak izan daitezke, hain justu bat egiten dutelako beste aldarrikapen batzuekin, ez? Eta bueno, hemen ere saiatzen ari gara hori egiten, eta beste toki batzutan ere ez, baina ze garrantzitsua denez, ez bizi berritzea hizkuntza bat bakarrik, baizik eta bueno, gauza asko daude bizi berritzeko eta gauza asko daude dekolonizatzeko, eta bueno, beraiek horretan ari dira, baikortasunaren arira, bueno, ez dakit, hainbat gora bera izan dituenan, ez, pertzepzio gora berak, ze ikusten nuen beraien aldartea, beraien baikortasuna, eta ez dakit nola gauden gu. Eta ez, behintzat hemengo giroa ere, ez da hain baikorra, ez? Edo behintzat segun ze tokitan eta segun ze jendartetan eta galdetzen zidaten, eta, bueno, azken urtetan, zenbat hiztun gehiago dituzu eta hauek. Eta zenbat zarete Euskaldunen unekoa eta hauek. Eta baina gu baino asko zobeto zaudete, eta ja, ez du ematen, ez? Ez du ematen. Orduan, ze garrantzitsua den, guztiz baldintzatzen duelako zure jokabidea, zure motivazioa, zure epe ertain eta luzerako auspoa, ez? Hori garrantzitsua izan zen. Ja.
Bai, ez euskalduntze edo gure euskararen bizi berri. Ai. Antzematen da ez naizela politikoa, ez da politikoa, badakite oso ondot mikrofonoa eramaten, baina nik gaizki daramatau. Bai, esan nahi dut, lehen aipatu dugu baikortasuna, eta gero guk asko lortu dugu. Badakigu ez dela nahiko, askoz gehiago behar dugu. Baina egia da, lortu dugunaz arro egotea ez duela eragozten dauzkagun erronkak izkutatzeko. Osea, batak ez du besteak kentzen. Orduan, nik uste dut hori importantea dela guretzako. Pixka bat ikustea lortu dugu, baina gehiago behar dugu eta indezakegu. Eta egiteko gaitasuna daukagula ikustea ere importantea da. Zatik egia da. Eta urte asko ditugunak, badakigu nundikan abiatu ginen, ez da? Eta orduan, bueno, ez duguna, ez da aski. Eta gainera, orduan egiten zian gauza gaur ez dute balio. Gaurko egoera ezberdina da, gauza ezberdinak egin behar dira, baina uste dut baikortasunez, sormenez, eta egin ditezkela gauza asko baita ere, eta badaukagula gaitasuna. Horregatik, iruditzen zait, ezkorra den egoera hortan, eta batzuk bide gurutzean gaude, edo gurutz bidean, ez dakit, zendan, bi esan eia dauzkagu tartean, ez da? Orduan, uste dut ez duela ezertarako laguntzen. Eta askotan topikoak gainditzen direla asko. Behar handiak, politikoak ez dakit ez dute zer egiten. Osea, bueno, joan gaitezen ikustera lekuko lorpenak, aurrerapenak zeintzu dian, zeatik eta uste dut hortikan etortzen zaigula indarra gehiago egiteko. Eta hor, uste dut hori importantea dela. Ez dela beti politika orokorretatik ez dira gauzak, hori beharrezkoa dugu, politikarien eta legeak eta gainerakoak, baina gero lekuko eta egoera zehatz bakoitzean egin behar dena sormenaz eta arrotasunez eta baikortasunez egitea uste dut askoz importanteagoa dela. Ez dakit, baita ere, iruditzen zait, gure euskararen bizi berritze kontuetan, bainatek asko oso argi esan du. Osea, guk gure kultura eta gure ez dugu gehiegi aldarrikatzen, ez horretaz erakusten, ez? Eta uste dut hau oso penagarria dela, zetik guk ere badaukagu zer erakutsi eta zer ikasia, ez? Eta entzuten diren gauza batzuk kezkatu egiten naute. Irakasle eskolak bateko, irakaslea batek, esaten zian, irakasle izan nahi duten horiek, ez dute sekula entzun, ez dakite ezer, ez doka mairu zer da. Ideaik ere ez daukate, esaten duzu, bueno, ez gara gauzak oso ondo egiten ari, ez? Esan nahi dut hori ere, gure hizkuntza eta gure kultura dana lotuta eta uztartuta eraman beharko genukela. Eta hortan, horiak askozaz ere eredu biziagoa ematen digute, eta batzuk esango dute, bai, eski haiek ondekan, ez, baina haiek ere herrialde aurreratu batean bizi dira, ja ez daude desertuan eta modu primitiboan bizitzen. Esan nahi dut, hor badauzkagula guretzako ere interesgarriak izan daitezken gauzak, ez? Bestalde, bueno, ez dakit, justizia sozialak eta gainerakoak, esan nahi dut, hizkuntzaren eta kulturaren biziberritze lanetan aritzea, justizia sozialean lan egitea da. Osea, hori ez dakit, jantzi bat, ez da axaleko kontu bat. Osea, guztiz barruraino ikutzen gaituen zerbait da, eta horren bitartez gizarte zuzenago baten bideak ere irekitzen ditugu. Badirudi, euskera dela gauza bat hor gainean dagoen zerbait, ez da. Barruraino ikutzen gaitu eta barrutikan ikutzen gaituelako, uste dut, hainbat lekutan gauzak hobetu ditugula euskararen alde egin dugulako. Eta hortan, jarraitu dezakegu, baina egia da. Gure eskolako hobeagoa dira, euskararen irakaskuntza eta hizkuntza elean hitzak egin behar izan ditugulako. Eta horreko hobetu egin du eskola orogar. Eta hori bezala beste gauza askotan ere ikus dezakegu. Eta behintzat,
hori ikusteko alegina, ez dut uste alperrikakoa denik. Igual, gehiegi baikorregia naiz, baina bainate eskertu bertzaio hori. Da, gero, aipatzen da, ez, justizia soziala edo hizkuntza gutxitua izatea, eta horrek berarekin dakar gatazka, ez? Eta dakar baita sufrimendua, azkenean gure egoera ez delako normala, ez? Gure eskubideak ez daude bermatuta, ez da erreza, adibidez, gure hizkuntzan funtzio guztiak edo eguneroko momentu guztiak bete alizatea, eta adibidez, Aotearoan ikusten nuna zen, ongizate emozional linguistikoa bilatzen zela, eta trauma linguistikoa ere bai, ez? Eta ze esan nahi dut honekin, adibidez, Tehuananga hor aukaguan, barnetegi horietan, aipatu duan barnetegi horretan, barnetegiko lehenengo 2 asteetan ikasleen ongizate emozionala lantzen zen, eta esate zen, galdetzen zitzaien, bueno, zein da zure ibilbidea, nondik zatoz, noiz galdu zenuen hizkuntza, ze bizipen izan dituzu, zure familiak nola sufritu du mende hauetan, eta ara doan jendea oso kontziente da zauri horietaz, eta zauri horiek lantzen dira momentuan bertan, eta hizkuntzarekiko konfiantza ere lantzen da, beharrezkoa delako, gero hizkuntza horretan pausoak emateko eta zure maoritasunean ere aurrera egin ahal izateko, ez? Eta pixka bat hemen ere antzekoa gertatzen da. Estres linguistiko handia izan dezakegu hemen, egunerokoan, euskeraz hitz egin nahi duzu, baina ez duzu mobidetan sartu nahi, segun nolako aldartea duzun edo nolako eguna izan duzun, agian ez zara hain seguru sentitzen zure buruarekin, edo gaizki deramazu hizkuntza gutxitua izatearen kontua, eta hor lanketa bat egin behar da, lanketa pertsonala, lanketa emozionala, eta egon dira hemen aukerak, ez? Eta telp tailerrak, eta alduntze tailerrak, eta hemen Izaskun Arroen antolatzen den jabekuntza eskola, eta interesgarriak dira ekimen hauek, eta beharrezkoak dira, ze, bueno, benetan, gatazka, tentsioa dago, eta batzuetan, atzetik datorren historia bat eta zauri batzuk, ez? Eta historia eta zauriak esan da, hizkuntza lankidetzari buruz pixkat hitz egin da, ez dut asko hitz egin hizkuntza lankidetzari buruz, eta aurreratu nahiko nuke, horiek orokorrean ez gaituztela asko ezagutzen, Euskaldunak, nik agian hori pentsatzen duen, eta ara joan, eta, bueno, baina azalpenik eman beharrik ez dela egongo, eta historia bitxi bat kontatu nahiko nizueke, hegoaldeko uharteko Tehuaiponamuko Kaitaju iwia harremanetan dagoelako Kaliforniako Winnemen Wintu herriarekin. Zer dela eta Winnemen Wintu bizi zen izokinetaz. Izokinak ziren beraien bizimodu tradizionala, eta Estatu Batuetako gobernuak urtegi bat eraiki zuen, urtegi horrekin erreka lehortu zen, eta ja izokinik ez egoen, horrekin bizimodua galdu zuten, eta pixkat desegituratu zen herri hori, hizkuntza ere galdu zen, hainbat hamarkada eta gero, urtegi hori eraitsi dute, ibaian berriro Urre Maria berreskuratu du ibaiak, eta izokinik ez. Non dago izokin endemiko hori? Ze beste tokitan dago munduan izokin endemiko hori? Kalifornian eta Aotearoako hegoaldean. Orduan, harremanetan daude bi herriak, helburua da laster izokin hori Kaliforniara eramatea, harremanetan daude baita ikusteko izokinen arrantza nola zen, izokinaren bizitzaren erdigunea edo nola zen, eta Winnemen Wintukoek esaten dute, izokina berreskuratuko dugu, gure herria berreskuratuko dugu, eta horrekin gure hizkuntza berreskuratuko dugu, ez? Eta, horiek esaten zuten, bale, lasai, guk ere horretan lagunduko zaituztegulako, ez? Eta entzun nuenagatik, horiek asko hizkuntza lankidetza edo hizkuntzen bizi berritzean elkarlan asko horrela egiten dute, bati bat Australian, Kanadan, Estatu Batuetan, hori da beraien koordenadak horiek dira, ez? Eta gu pixkate urrun gelditzen gara, ea hemendik aurrera, ea Euskal Herrira etorri daitezken,
Eta, bueno, ze garrantzitsua den elkarrengandik ikastea, ez? Esperientziak partekatzea, erronkei elkarrekin ekitea, eta, bueno, ba... Bai, hombre, nik uste hizkuntza lankidetza, bueno, bakizute lankidetza ez dagoela oso modan. Estatu Batuak zein dute, aurrekontuetatik kendu dituzte proiektu guztiak. Zeo zer da, ez da? Baina, bueno, beste batzuk ondekan sinisten dugu pixka bat, baina hor, agian zer erakutsia edo, bueno, zer ikasia daukagu asko, besteen gandik batez ere, ez da? Eta batzutan, igual, gehitxo sartzen gera guk egiten duguna besteak ere egin dezaten, pentsatuz hori dela haientzako ere hoberena. Baina, tira, uste dut, harreman horiek bizi bali baditugu modu, pues hori, aikor, baina inteligentean, uste dugu bakoitzak bere egoerari aurre egiten jakin baldin badu, besteak ere euki dezaketela. Kontua da ikustea posible dela. Nik uste dut batez ere hori dela. Posiblea da, zaila da. Erronka askori egin behar izan digu aurre, baino begira zer lortu dugun. Gure bidetik seguru aski ez duzute zuek egingo, bakoitzak bere egoera daukalako, eta hortan horiak oso ondo erakusten dute, bere modutik egiten dutela, ez da? Baina, bai, hori uste dut lortzea eta batez ere bide horretan alegin dudan jendearengan sortu den arrotasuna edo poza edo lorpena, hori dala, nolabait, hizkuntza eta bestelako lankidetzak ere ekartzen dutena. Eta horregatik katedratik eta besteen balekutatik aldarrikatzen dugunean hizkuntza eta kulturaren berreskurapena garapen iraunkorrerako helburuetako bat izan behar du, izen potolo hori erabiltzen dugu, legia garapen motorra da. Esan dut, ikusi da garabideko esperientzi eta hainbat herrialdetako jendearekin eta beste lekuetako erekin ere, herri bat bere hizkuntza eta kulturaren berreskurapenean murgiltzen baldin bada, herri hori marginaziotik ateratzeko bide bat da. Eta guri ere lagundu digu hainbat garaitan, eta oraindik ere uste dut, hemen zaudeten guztiok gutxi edo gehiago olako esperientzia bat baduzutela, eta hemen balen bazaudete ez da izango kasualidadea, esan dut, zeo zer egin dugunaren arrotasun horrek, guri egin digu, eta gure inguruan daudenari ere, bai. Hori garapena da, eta garapen hori da, azken batean, gizamailan egin dezakegun, edo eskura daukagun, baliabiderik garrantzitsuena, ze hizkuntza berreskuratzea pentsatzen zute zer da. Hizkuntza bat, ez da eraikuntza sistema bat ikastea, da guztia adierazteko eta ulertzeko daukagun baliabidea, eta bakoitzak berea berreskuratzeko edo erabiltzeko aukera hori lortzea edo hortan laguntzea, izugarrizko laguntza da, eta horrek, dakit, lasai edo gustora usteko aukera ematen digu, eta hori ere behar dugu, ez da? Eskotan, bestela, beti gauzak oso gaizki doazela pentsa dezakegu, ez? Bai, eta, bueno, ez dakit, uste dut, bide horretatik, mentzaudetenak ere izango dituzutela galderak, eta baina bai, uste dut topiko eta gorokortasun gehiagitan gabiltzala aspaldiko denboratan. Eta nik oso beharrezko ikuste dut adibide zehatzak, eta hemen ikusten dut laguna. Ze lan egin duzuten hor hainbat herri euskaldunetan, nolabait, eskola eta familiaren arteko lotura hori, baina sendoa lortu zain zuzen ere euskara bertako eta atzerrikoen hizkuntza bihurtu dadin, eta horretarako ez da aski irakasleak oso garbi eukitzea, zuk
gurasoak ere ekarri behar dituzu. Eta gurasoak ekartzeko oso sistema simplea dirudi, baina irakasleak banan-bana deitu die familiako jendeari, eta bildu dira bertakoak eta kanpotarrak, eta denen artean ikusi dute, bueno, zer da euskera, euskeraren berreskuratzea zer da, zeintzu dira euskera galtzeak ekarriko lituzkenak, ze onura ekartzen dizkitzu zuri euskera ikasten badin baduzu, ze abantaila lortzen dituzu. Hori guztia, zuk partekatzen balin baduzu, eta hortarako ez da izugarrizko montajerik behar. Hori eginkizun zehatza, konkretua da, eta gauza horiek edo euskara aventura, edo errigora, edo badauzkago hainbat adibide ekimen txikiak diruditenak, baina nire ustez topiko eta aldarrikapen handi horiek, baina askoz ere baliagarriagoak ikusten ditut ni behintzat. Bai, eta garrantzitsua da hori ere sinestea etxe barruan, eta baita etxetik kanpora begira ere, ez? Eta, bueno, hizkuntza lankidetzak ere balio dezake aldebiko harreman horietan, ez? Informazioa trukatzeko, partekatzeko guk egin duguna, eta beraiekin kontrastatzeko, beraiengandik ikasteko, eta, bueno, zorionez, Euskal Herrian besteak beste munduko hizkuntza ondarearen UNESCO katedra eta Garabide elkartea ditugu, eta adibidez Garabide elkarteari begira, Taupa plazara eta klusterrarekin batera bihar proiektu antolatzen ari dira, gaur egungo hizkuntzen bizi berritzeko diskurtsoak aztertzeko, ez? Urte asko pasatu dira, asko aldatu da mundua, asko aldatu dira diskurtsoak, eta bueno, pixkat egokitu behar gara gu ere, horretara, ez? Nola bizi berritu nahi dugu gure hizkuntza, zertan oinarrituta, zeintzuk izango dira gure argudioak, eta bueno, Itziarrek esan duena, pixkat, lurrera ekarritako proiektuak, ekarpena egingo dutenak, eraikitzaileak, elkarlanean eginda, eta, bueno, horrelako gauza asko egiten ditugu, ez? Eta, bueno, sinetxi beharra dago, ikurtasunez jokatu, ondokoarekin adostu, eta bati bat aurrera egin norabide argi batekin, ez? Eta ez bide gurutza den, edo guk argi dugu zein den bidea, ez? Eta aurrera egin behar da, eta pixkanaka eta pazientziarekin hizkuntzak bizi berritu.